Galtzagorri elkarteak Euskal Herriko Unibertsitateko hizkuntzaren eta literaturaren didaktika sailarekin batera eta Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagunduta, bigarren aldiz haur eta gazte literaturari buruzko ikastaro osagarria antolatuko du. Otsailaren 4 hasi eta maiatzaren 27 ostegunero, 5-etatik 8 egingo dira eskola presentzialak Donostiako Hezkuntza, Filosofia eta Antropologia fakultatean. Gainerako orduak online modalitatean izango dira. Ikastaroak Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailaren homologazioa dauka eta 75 orduko iraupena izango du 15 orduko 5 ikasgairekin. Irakaskuntzan diharduten maisu maestrei, hezkuntzaren munduko profesionalei, hezkuntza naiz giza zientzietako ikasketak egiten ari diren ikaslei, edo gaian interesa duen edonori dago zuzendua. 30 ikasleentzat dago tokia. Bitartekariak haur eta gazte literaturan trebatzea da helburua. Haurrak eta gazteak irakurketara zaletzen lagun ditzaten. Asmoa, sormenari bidea irekiz, teoria zein praktika suspertzea da, eta jakintza transmisioa euskal adituen eta arituen eskutik egitea. Irakasgaiak 5 bloketan banatuko dira. Lehenengo edizioko ikasleen balorazioa positiboa izan da. Ikastaroaren ikuspegi zabala nabarmendu dute, gai ezberdin asko jorratu direla azaldu dute eta honek aberastasuna eman diola. Denek uste dute lanerako baliagarria egingo zaiela. Zuk ere parte hartu nahi duzu? Eman izena azaroaren 23-tik abenduaren 15-era.